Nik uste dut betidanik izan dugula eredu propioaren kontzientzia hori. Agian mediotara zabaldu da, baina gatazkaren sasoian ere batzuk autua jarraitu genuen eredu propioaren bila eta hezkuntza propioaren bila. Eta gainera, nazio eraikuntzarako balio izango duten sistema baten bila. Ikastoletan lanean hasi nintzenetik, ja orduan egiten ari ginen materiala euskalduntzen hasi. Noski txikiendako baeuen, nizartu nintzenean lanean, baina nagusindako, 12-13 urtekoen dako ez zegoen eta itzultzen hasi. Jarraian hasi ginen materiala sortzen, Leioako Unibertsitateko Jacinto Iturbe eta horiekin metodologia berria eta saioka materialekin eta ekoizte. Orduan ere metodologia aktiboak zuten oinarri. Egiten genuen esperimentu bat ikasleekin, esperimentua egin da gero ataratzen genituen teoriak, eta teoria hori da gero barneatzen genuena eta aplikatzen genuena beste ereduetzetara. Gero etorri zen ikastolan haurtzaindegiak, etorri ziren proiektu bidez lana egitea, etengabe ari gara horretan. Uste dut mugarri garrantzitsu izan zen, hasi zanean ikastolan elkartetik bideratu zanean euskal kurrikuluna. Nik uste dut, Blankik aipatu duen bezalaxe, izan zen, nolabait egin beharreko ekintza ezberdinak, baina dana borobiltzeko asmoan jarri zen hori martzan euskal kurrikuluna diseinatzea, eta hortik aurrera nik uste dut hasi da napur bat zabaltzen da erekitzen. Eta gainera euskal kurrikulun horrekin metodologiak ere sartu ziren berriak, gainera Europako Unibertsitateekin laguntzaz, eta egin ziren kurrikulun horiek gero irakasleak formatu ziren, geletara eraman kurrikulun horiek egin ziren egokitu ikastola bakoitzean, eta gero dena batera ikastola elkarteak egin zuen bakar bat, hasi eta 0 urtetik eta 16 urtera arte momentuz, eta orain batxilerreak egin ari dira. Horren gertatu zitzaiguna ikusten genuela, diseinatzerakoan euskal kurrikuluna eta azkenean lehenengo ikastolan elkartetik amankomunean egiten den gauza bada. Baina gero suertatzen da herri bakoitzak bere realitatea duela, eta orduan zuk modatu behar duzula zure herrira ez. Eta zen diseinatzerakoan marko orokor bat hartzen dituzunez, puntu ezberdinak edo norabide ezberdinak guri azkenean guriari erabaki genion pedagogia aktiboa baitzen. Pizkat korronte desberdinak pizkat aztertu edo ezagutu, bizitza desberdinekin, eta apurke bakotxetik onena edo gehien guztainakun hori hartu eta geure propio hori eraikitzi izan helburuen. Izan marko orokor bat ikastolan elkartean, baina gero bakoitzak bere realitatera begitu behar dio. Marko orokorretatik guria diseinatzen hasi ginen. Eta baita pedagogia aktiboa ditzen diogu, ikaslea edo aurra bera aktiboa izan behar delako, eta hezitzailea edo bide laguna ere aktiboa izan behar delako, denbora guztian egokitzen eta aztertzen. Aurra bere heziketa edo bere ikasketa prozesu horren protagonismo hori bera egotie. Bera behar dauzen baliabideek eskainiz, bera bere bide hori eraikitzen beti. Bera aktibo da, sinisten dugu aurra gaitasunez betetako pertsona badala, orduen potentzial hori ahalik eta gehien garatzeko, testu ingururik aberatzena eskaini, eta aktibotasun hori horrek erantzun bat eukin jezen, ez? Pentsetan gendun edo aurre hezkuntzan gehien bat antolatuta zeuzela gehien bat gurasoi begira, ez? Aintzinen baten 3 urtetik aurrera hasten ziren ikastolan aurrak, eta bizarkari... 2 urtetik aurrera. Nizartu nintzenean... Baina adinak, 3 urtetik hasten ginen, gero hasten ginen, ez? Eta zan, nolabait ikasketa prozesuen hasiera eta gizartearek aldaketak diela eta lan munduan sartu behar izatean, gero tarina bastea. Eta nolabait antolatzen ziren, etorkizuneko ikasleak nora ziren ari begira. Eta gu hortan gure zalantza sortu genituen eta markoa sortzen ari ginen ez genuen eskaini
behar diegu momentu honetan beraiek behar dutena etorkizunean ikasle onak izan daitezen. Eta hortik eta ikusi genuen aurrak bizin behar dutela, eskaintzen genuen heziketa zela nola bai, beti etorkizuna begira zer beharko du, eta oin behar duna eta oin bizi behar duna, eta oinarri hautan jarri genuen. Eskaintza, helburu moduan pertsona moduan estea delako. Eta horren ongizat hori bermatzeko, horra momentuan behar dagoena eskaini, eta bizi izatea da, azkenien, euren esperientzitatik ikasten da belako. Gu bide lagun gara, baina euren gandik, eurek garatzen da euren. Eta beste puntu bazan lehen guk, ematen genuela guk erakatzi behar geniela, ikasteko nik erakutsi behar notzula nola egiten da, eta beste aldaketa bada hori gu aldendu egiten garela, berez egiten dutela eta guk garenak behatzaileak, laguntzaileak afektua emanez, ziurtasuna bermatuz, baina egiten dutena beraiek direla ez. Eta gure lana dagokigu eskaintzea testuinguru egoki hori, bai harreman aldetik, bai espazioen aldetik eta bai materialen aldetik. Pizkat hori lehen oin arte esan dugunez, gure lana pizkat aurra gandi fokua pizkat alden aurra bada bere ikasketa prozesu horren ardatza eta protagonista, baina gure lana aldatzen doi. Lehen hori gure helburu esan irakastie eta gaur egunien da bide lagun izatie. Gure lana da ikertzaile lana egiten dugu, azkenean eskara gidari, bide lagun gara eta aurrari behar dauen hori momentuen eskaintzi da gure lana. Horretarako gure lana, behaketan oinarritzen da bezeme. Eta hauek hitz egiten dute txikiei buruz, baina nagusiei kurrikulum berdina denez eta filosofia eta metodologia eta ebaluazio berdin horrekin ritmoa berak markatzen dau. Eta gainera autoebaluatzen da bera eta irakaslea dago hantxe behatzen, laguntzen, zerbait eskaintzen behar badau eta baina prozesua berak egiten du. Ez bakarrik txikiak, baizik eta DBH-koak ere. Ekin metodologia eta kompetentziak lortzea da helburu. Eta orduan ez da informazio pilatu, baizik eta dauden baliabideekin ikaslea kompetentea izan, bera da, bere hezkuntzaren ardura du, eta berak markatzen dau bere ritmoa, eta berak markatzen dau nun dauzen ahuleziak eta nun dauzkan gabeziak. Bai, hezkuntza eredua hori da, 0-6 tarte horretan. Etapa desberdinetan, horren ezaugarri desberdinei erantzungo jake, baina hezkuntza eredu hau 0-6 tarteko hori da, hezkuntza eredu bakarra dago ikastolan. Igual, adibide bat ipintzear, alaba dakate DBH-en, da proiektuetako bada bidai agentzia bat sortzea. Bidai agentzia baten pertsona ezberdinak lan egiten dute, orduan lehenengo eta behin talde lana eraiki behar dute. Bidai agentzia baten, geografia ere jakin egin da. Jaki behar dute zer dan faktura baten ze kontzeptu agertzen dien, horrek apurka-apurka eurek abuz joeten dira ikusten, badakize proiektua zer dan. Orduan abia puntua da, bidai agentzia sortzen dugu eta bidai bat egin behar dugu. Eure badakize zein den helburua, euren artean adostu behar dute ze pausu eman behar dituzten proiektua aurrera eramateko. Orduan euren artean ere deitzen dioguna ebaluazio hezigarria, apurka-apurka bakoitzaldeko zailtasunak erakusten dituzten eta elkarri laguntzen dira, eta bukaeran bukatzen dute kooperazioa bai eta koebaluazioa ere, zuri hau kostatzen zaizu, komeniko zaizu honelako motako ariketak gehiago egitea, edo ez. Etxeko lanik ez dauz, eki honekin, etxeko lanak eta gu jaso dugun irakaskuntza tradizionala erabat aldatzen da. Eta, kezkatuta makina bat bilera egin behar izan dituen, nire hainbeste denporan semea ohitzen jarrita egoten orduete ikas dezan eta preparatzen eta oin zuek honekin zatozen. Eta harrituta gurasoak, noski. Joen ginen Finlandiara, joen ginen leku desberdetara, Kanadara ere, Kanadara ni beste handerin batzuk, beste leku batzutara, eta ikusten zen, hanbe, etxeko lanik gabe, eta kompetentzia lantzen, eta era, guk hemen daukagun eran, lortzen zutela pisako ebaluazioetan aurrean egoten. Talde lanean, koebaluatzen, autoebaluatzen, mila gauza ikasten dute,
etorkizunean balioko txana. Ze gaur egun informazioa badaukagu tresnatan, teknologia berri horiek ematen digutena, baina ezi behar ditugu ikasleak ez bakarrik formatzen. Ez bakarrik ezagutza informazioa, informazio hori badaukaguz baliabide nahiko teknologikoa. Ikasi behar dugu, talde lanean, emozionalki horrekatua egoten, eta kompetentea izaten bizitzaren erronka berri baten aurrean, kapasa izaten erantzunak egokiak emoten. Ez ezagutza batzuk eduki hor eta ez dakitela nola erabili, baizik eta ezagutza horiek egoki erabili momentu egoki guztietan. Ez dugu aipatu eta nik guzti honetan garrantzia handia dukatela gurasoak direla, eta gertutasun hori eta elkarlana ere burutzea gurasoekin. Haur hezkuntzan txostenik edo notaik ez ditugu bilatzen, notak ere ez ditugu jartzen, egin dugu zena die gurasoekin batzarrak, eta gu ikasturtean zehar grabatu egiten ditugu aurrak, eta gero gurasoekin hitz egiten dugu bideo horietan aurra jolasean ari dan bitartean, zen olako gaitasunak ari dan karatzen. Ikusten badago momentu baten, blokeon bat egon daitekela edo, gurasoekin komentatzen dugu, edozein momentutan hori ere gerta daiteke, eta hitz egiten dugu, eta danon artien adostasun batera iristen gara, irizpide batzuk jarraitzeko eta aurre hori laguntzeko. Lehen hezkuntzan bai, aurten hasi dira, ekiren eredu hori apurka jaisten, eta orain arte txostenak ziren eta notak ziren batetik bostera, baina ja apurtu dugu horrekin eta kompetentzian hasi gara. Eta eredua da hori markatzen diren kompetentzia horiek, nola moldatzen da, maila egoki bat duen, kostata da bilen edo maila altu batean. Adibidez, komunikazioaren gain da, kompetentzia. Azkenean ez da bakarrik edo euskara edo erdera, ez horre hizkuntza guztiak sartzen dira eta adierazpen plastikoak ere, ez? Gutxi gora bera bere lana edo zelakoa dan edo nola ikusten dugun, horren arabera irizpide batzuk daude eta horren arabera. Eta debeatzen ere, kompetentzien arabera. Lehen aipatu duguna, ez? Zelan da, bidai agentzia hori egiterakoan kompetentzia guztia da, komunikatiboa daude, elkarlanekoak, kritikotasunaz, edo zein informazio ez du balio, ez zuk aukeratu behar duzu baliogarria dana eta ez dana, eta orduen horren arabera, nola burutzen den proiektu zeren arabera, irizpide horien bakatzen goten dira. Formatu behar ditugu, gurasoak informatu, erakutsi metodologia berriak, ez bakarrik gurea, baizik eta Europan eta lurralde askotan ematen den ebaluazio sistema badala, eta ez garela gure kasa ibiltzen, baizik eta oinarrik sendo batzuk dituela, teoria hezitzaileak eta Europan dauzenak eta munduan dauzenak, eta ez bakarrik teoria hezitzaileak, baizik eta horiek dauken oinarria neurozientzian eta psikologian eta pedagogian eta bar. Beti argi dekogun edala ebaluaketa horrek ez dizela sekulen muga esango, baizik eta izango izela beti abiapuntu bat. Hobetzeko. Hori da, beti hobetzeko. Kontuan eukine gure sistema hau, ebaluatzeko sistema hau, etengabeko hobekuntzan oinarritute dagoela. Eta gainera, helburua ez da, umea rol batean sartu edo estigmatizatu, baizik eta hobetzen joen, eta etengabe evoluzionatzen, eta etengabe formatzen, eta etengabe pertsona integral bat bihurtzen eta kompetente bat izaten. Eta horrek egoten dago aukeri bai, haur bakoitzan garapen osasuntsu hori albideratzeko, bakoitzai behar jakon hori eskaintzien. Igual eskantzen ja kontestu inguru hori ume batentzako baliagarri da, baina beste batendako ez. Aniztasuna gorbeaz. Aniztasuna hori da. Kezka hori reala da. Gurasoak selektibitatea aber nola gaindituko daben nota bat bakarri bada. Baina, frogatzen ari gara, ezi eskero ikasle kompetente bat, gai dela olako erronka baten aurrean aurriten, ze makina bat erronka izan ditu ikastolan urtez urte gainditzen, eta gero, noski, berdula dela selektibitateako erronka hori, baina preparatuta dago. Ze egin ditu horretarako entrenamentu asko. Eta gainera formatuta dago gainditzen dutela oso. Eta baita eraikatzea da, azkenean proiektuak ez die edozein proiektu, ez azkenean kurrikulunari lotuta doaz, eta
markatzen diezenean, aukeratzen diezen proiektu horiek, barruan badaukete egiturak eta bat jakiteko, azkenean ibiltzeko diezen edo ez, eta laguntzeko prozesuan, ez? Denbora batek denbora gehiago behar du, baina aukera izango du gehiago lantzeko eta iristeko. Ez da, hau egiten dugu proiektu bat, beraiek nahi dutelako eta jazta, ez? Azkenean kurrikulumari lotuta doa. Gainera oinartekoa esan nota bat eta balizkoa zara edo zara balizkoa, ez? Eta oin baloratzen dena da beraiei beste ziurtasun bat eta beste lasaitasun bateaz jokatzen dute, ez? Eta pertsona bat nola eta arlo emozional hori bera ziur sentitzen bada, lasai sentitzen badin bada, irekiagoa dago gauzak egiteko, ez? Eta presio hori nik uste dut desagertu egin dela, ez? Beraien ikusten dituzu naiz eta debeatzen egon oso lasai bizi dutela, ez? Lehen DBH-ko ikasleak ez zuten nahi ikastola etorri, estresez josita, ezin iritsi, etxeko langilegi, etxeko lan horiek ez zuten balio zertako ez, azken finean demostratu da apurka ez zutela balio, beste ziketa berri honekin gaitasunak handitzen dira bat. Alabak baten lehen ezkontzan, holako baten zezan, oin badakiz eta ikasten dudana, ez? Azterketa batera juntzan, ez zuzan, bardenetara soporretan abuztuan ze erropa eraman behar dozu maletan. Ez eta bera, oin badakiz eta ikasten duten, ze klima dago, Euskal Herrian, ze orduen. Oian egia propio, ikastolarekin ez dugu zer ikusia, baina paradigma aldaketa batean gaudela, edo egon barko ginakela, ez. Eta orain arte esaten ziguten hau ikasi beda, horrela dalako, hau horrela da, eta hau ikasi zu bez, eta inoretzaman zalantzan jartzen. Eta gaur egun aldaketa horretan ikusten dara, ikasten dudana, zertarako balio didana erabiliko dut, eta ez tostana balio ez dut erabiliko, ez. Eta nik uste dut aldaketa horretan gabiltza. Kritikotasuna, ze gainera gaur egun hainbeste informazioa daukagu, jakin behar dute bereizten, zerban lastoa eta zerban garia, ez da? Nik uste dut proiektu baten sinisten dozunien, gure barik proiektu horretan murgiltzen zaiela. Eta, ez dakit, baina nik pertsonalki adibidez, hemen 2008an hasi nintzen, baina hemen hasi orduko beste hainbat ikastetxetan ibilikoen nintzen. Eta hemen sartu nintzenien, nire eta nekane orduen behien, esaten dut ziren, eske hemen umiek tratan duzu ez pertsona moduen. Eta kotan ez nekanek esatozten, da zelan tratau bidi ez ba, eske ez dakit, baina hemen arnazten duten aixe beste aixe bada. Ikastola honek benetan niretzako badeko berezitasun txarma bat. Ni gogoan dut aurreneko aldiz hartu nintzenen praktikak egiten bertara etorri nintzen, da ni eskola publikatik entorrela. Eta netako bella Josune pionera bazan. Oin modan jarri dan Montessoriko material guzti horien berak elan zituen berak egindakoak, ez? Eta ikustea gurasoak barruan, gelan, zelako trataera, ni hori txikitan ez dut bizi ez. Eta ni uste niri markatu intzidala. Eskenetako nire seme alabek esatozien nire nausitian irakaslean naiz esango, ze ordu asko ez, baina nire uste nahi berezkoa da. Gustatzen zait psikologia, pedagogia, ordu asko ematen ditut hortan. Baina niretako plazerra da. Gu sekulez gauza dozekin dugun horregaz. Oso kritikoa gara. Zalantzan egiten dugu beti eguneroko lan hori. Orduen, azkenien, baina laguntzen dago bai ez, talde lan horrek, danokin bardinetik jotiek, azkenien beste arnaza bat, beste aire bat arnazten da. Esan dugu elkarlana hemen, baina kanpoan ere. Azkenien ikastolan elkartzean, edozein ikastola juten za, proiektu bat daukate, diferentea dana, interesa saltzen duzu, juten za, atiesa bat zutzue, bizitak, informazioa partekatzeko. Segun naiz eta txikitxuk izan handitzen goiez, eta badeko gure leku bat horretan ez, sare handi horretan. Nikoa, gaurkoz. Zarri beharko bat duke holako bat. Ze, jete ez daki, berbaiten dugu, baina, klaro, ematen da, esaten dugun hori, ideario bat, argumentario batek norbaitek emonda. Dala. Ze, egiratzen duzko lamarpegi esan dut, zer esaten ari da hor. Baina, nik uste dut, kanpalatu behar dugula egiten dugun hau. Ze, gero, klaro, administrazioa hor dago muga bat, ez dozkula onditzen izte. Hori realidade da.
inok ez da besate, baina hori realidade da. Ni esango nuke nolabait egia da, aurrerako bidea indogula, baina ikusten dut ondio erroka txiki da falta zaigula. Nik uste dut ikasliek, oin ikasten duten, badakiz ezertarako da, erabilgarria izango dela, baina geratzen zaizkigula bigarren biztanlegoa bezalase, bigarren mailako biztanlegoa izango bazela bezalase, eta eure proposamen asko eta politak eukitzen da bez herrirako, baina batzutan herriaren erantzuna ez dugula jasotzen, ez. Eta hori lortzen dugunean, izango zen, jazta.